ikastaroak, gizartearen erronkei aurre egiteko edo eztabaida iturri izateko abagune bereziak dira, topagune garrantzitsuak dira. Eta hori horrela, duela urte batzuk, duela 3 urte bereziki Alzheimerrari buruzko uda ikastaroak antolatu egin nituen bezala, egun mugikortasun jasangarri eta adimentsuari buruzko uda ikastaroak antolatuko ditugu, egungo kezka daukagulako, gure kezka nagusia delako, eta gure eginkizuna badelako gizartea bide egokian edo norabide egokian bideratzea. Eta hartzen diren erabakiak beti ere herritarrekin bat aurrera eramatea. Izan ere, Goierrik mugikortasunaren arloan beti eduki du zerikusia, ez hor ditugu batetik KAF, bere garaian trenak eraikitzen hasi zena eta baita ere nola ez Irizar, teknologia aurreratuenarekin autobusak merkaturatzen dituena. Beraz, zer hobeto Igartza bezalako zentru batean, guk ere Beasaingo udal bezala ezagutzaren zentru bilakatu nahi dugun Igartza monumentu multzo horretan, horrelako uda ikastaroak antolatzeko. Mugikortasunak eragin zuzena du klima aldaketarekin, ez? Izan ere, nik mugikortasun jasangarria aipatzen dugu eta jasangarri hitz hortan jarrai nahi nuke azpimarra. Izan ere, egungo ohiturak aldatzez baditugu, gure mugikortasuna ez da jasangarri izango. Batzutan pentsatu behar dugu, ez? Toki batetik bestera mugitzen garenean, zergatik mugitzen gara, zertarako edo nola egiten dugu. Kotxea edo ibilgailua hartzen badugu, bakarrik goaz, beste batzuekin partekatzen dugu, guzti hortaz eztabaidatzeko aukera izango dugu, izan ere pandemiak gauza batzuk ere erakutsi dizkigu eta behar bada orain dela urte batzuk ezinezkoak ikusten genituen hainbat gauza, orain teknologia erabiliaz posible ikusten ditugu. Ez beraz, garrantzitsua da herritarren ohitura horietan eragitea, ohitura horiek aldatzea eta herritarrekin batera proiektuak aurrera eramatea. Izan ere, uda ikastaroetan adituen garunak astindu nahi ditugu, gero egingarri eta bideragarri izan daitezkeen proiektuak aurrera eramateko. Goizean nolabaite adituei eskainitako eztabaidagune bat, antolatu dugu. Bertan, mugikortasun adimentsu eta jasangarrian erreferentzia zentru diren ikerketa zentruk eta unibertsitateak eta enpresa gonbidatu ditugu. Ikerketa zentruen artean Bikontek, Tecnalia, Euskal Herriko Unibertsitatea, Deusto Smart Mobility edota Irizar eta KAF enpresako arduradunak, ez? Beraiek, alde batetik azken garapenen inguruko informazio emango dute, gero etorkizunan ditugun erronkei erantzun egoki emateko hausnarketarako mahai inguru bat ere irekiko da, eta azkenik bi enpresaiek aipatu ditugun Irizar eta KAFek, teknologia horren aplikagarritasuna, teknologia hori nola aplikatzen duten azalduko digute. Herritarrekin batera aurrera egin beharreko proiektua dira, ez? Bidea ibilian egiten da eta elkarrekin bada asko zobe, ez? Horretarako arratsaldean herritar guztiei irekitako saio antolatu dugu eta nolabaite goizean hizkuntza teknikoagoa erabiliko bada ere, arratsaldean hizkuntza hori xehetu, herritar soilek ulertzeko moduko hizkuntza erabiliko da, dugun gaiaren kontzientzia hartu eta etorkizunean horri ere erantzun egokiak emate aldera. Irailaren 15-eko uda ikastaroetan berri emango da, orduan martxan jarriko dugun udal aplikazio horren inguruan. Karepark edo azkenean da kotxeak partekatzeko aplikazio bat izango da, azkenean ibilgailu pribatuen okupazio tasa hobetu nahi dugu. Batzuetan, garraio publikoa ez da guztiz eraginkorra lanera joateko edo ikasketa zentroetara joateko, eta kotxeak partekatzeko aplikazio bat jarriko dugu martxan. Beasain bezalako herri batean ere landa auzoak ez ditugu ahaztu behar, eta askotan landa auzoetako mugikortasuna ere ez da errazagoa izaten. Orduan, guztiontzako baliagarri izan daitekeen aplikazio horren berri emango dugu, irailaren 15ean eta nolabaite, irailaren 16ean hasten den Europar mugikortasun jasangarriaren astearen bezperan aplikazio horren berri ematea da gure asmoa.